Kaixo, aurrera jarrituko dugu eta ikusiko dugu eguzkiaren inguruan edo lur planetaren inguruan gertatzen diren gauzak, aurreko bideoetan bezala. Orain, aztertuko dugu lur planetaren inguruan orbita zirkular batean satelite batekin gertatzen diren gauzak. Eta orduan, orbitaren abiadura eta periodoa kalkulatuko ditugu azterketetan askotan galdetzen dutelako. Lurraren inguruko orbita zirkular baten abiadura izango da, aurreko bideo batean atera dugu nola kalkulatzen den orbita abiadura edo abiadura lineala, errepasatu, hau justifikatu behar da, azterketen erabiltzen badugu, eta jarriko dugu lur planetaren inguruan dagoen satelite batentzat. Orduan, masa hau lurraren masa bihurtuko da, eta posizioa izango da lur planetaren erradioa 1.360 kilometro, eta zein altueratara dagoen satelitea lurra salaren gainetik, bale? Hori badakigu eta orain periodoa kalkulatuko dugu. Periodoa kalkulatzeko askotan erabili dugun berdinketa hau erabiliko dugu hasieran, eta gero abiadura lineala, abiadura angularra bidean erradioa dela erabiliko dugu. Aurreko bideoetan ikusi dugu hau, higidura harmoniko sinplearen gaian ikusi dugu ere bai, azalduta da, bale? Eta hau izango da abiadura angularra, BP zati T. BP buelta oso bat, orbita osoa behin egitea, eta zenbat denboratan egin behar duen denbora hori, periodoa. Berdinketatik hasiko gara, satelitearen masa kenduko dugu, eta V karratu, geratuko zaigu, G, M, L, zati R, bai? Hau honekin badoa, eta ebazten badugu, gelditzen zaigu, V karratu, G, M, zati R, de acuerdo? Hau, ekarriko duguna, hau horrela baldin bada, bai? V hau baldin bada, V karratu hau izango da. Eta, esan dezakegu, BP zati T karratu, R karratu dela, bai? Berdin, V karratu, eta hemen daukagu V karratu zer dan, orduan, hemen duguna da, G, ML zati R, berdin, BP zati T karratu, R karratu. Ados? Matematika begiratu. Erraza da. Orduan hau izango da, hau, ebatzi nahi dugunez, G, M, L zati R berdin, lau pi karratu zati T karratu, R kubo. Bukatuko dugu. Hau ebatzi nahi dugu, orduan, hau gora baldin badoa, ona gora, geratuko zaigu, hau goian, berdin, lau pi karratu R kubo zati R kubo hemendik dator, Vale? Kenduko dugu hemendik. Karratu danez, R hau ona pasain dut. Lau pi karratu R kubo G, M, L. Periodoa orduan izango da R karratu lau pi karratu R kubo zati G, M, L. Hau izango da orbita zirkular batean dagoen satelite baten periodoa. Posizioaren eta eremua sortzen duen masaren arabera. Errepasatu matematika, erraza da. Eta hemendik ikusiko dugu ere bai, Keplerren hirugarren legea nola ateratzen da. Hemendik atera dugu periodoa, baina egin dezakegu ere bai, T karratu zati R kubo, berdin, lau pi karratu zati G, M, L. Eta hau, konstante bat da. Hau da, Keplerren hirugarren legea. Beste bideo batean egingo dugu hitz Keplerren legei buruz, baina hemendik ateratzen da kalkulu matematikoa. Eta hau erabiliko dugu ere bai, ariketa askotan, periodoa eta erradio ematen baldin badigute, satelita batena, adibidez, ematen digute zein periodotan eta zein erradiotan dagoen orbita egiten, ematen badigute beste baten periodoa edo erradioa, falta zaiguna ebatzi dezakegu zergatik, hau konstantea dalako. Orduan, erlazio hau beti konstante izango da. Batena jartzen dut eta berdin egiten dut beste batenarekin. Ados?